Hezkuntzaren kalitatea hobetzeko lege organikoa da LOMCE. Jose Ignacio Wert Hezkuntza, Kultura eta Kirol ministroa zenak proposatu zuen 2013ko maiatzaren 17an eta Espainiako Gorteek azaroaren 28an onartu zuten. Azkenik urte bereko abenduaren 9an legea onartu egin zen Alderdi Popularraren aldeko botoekin. Erreformaren ildo nagusiak jakitera eman zirenetik, erreformak kritikak baino ez ditu jaso hezkuntza komunitatearen eta Alderdi Popularrak zuzentzen ez dituen erkidegoetan. Euskal Herrian, guraso elkarteek, sindikatu eta alderdi politiko gehienek bat egin dute erreformaren kontra egiteko. Batzuek zein besteek salatu dutenez, Euskal Herriko eskuduntzak urratzen ditu eta hezkuntzaren kalitatean galera ekarriko du. LOMCE legea hainbat mailatan ezartzen hasita daude, baina oraindik orain alor ezberdinetako eragileek hezkuntza erreformaren aurka egiten jarraitu behar dela diote. Horregaitik mobilizazioak egiten jarraitzen dute. Hezkuntza erreforma zer den, legearen ezarpenak zer suposatzen dien eta horren aurka zergaitik egiten duten jakiteko, hitza ikasle batekin, irakasle batekin eta guraso batekin elkartu da. Euskal Herrian euskaraz, naizegu hitz eta jolaz, lan eta bizi euskaraz eta hortara goaz. Hada garaia noiz bai dezako, kota hori galego irada. LOMCE da beste hezkuntza erreforma bat edo beste hezkuntza lege bat eta ba bueno, betiko modun momentuko gobernuek esartzen dau lege hori eta on momentuen PP daukau gobernuen, PP da Espainiako gobernuen. Orduan ba izango san PPek bere ideologizen araberako lege bat edo esarri da bena, ba beren interesen araberako edo laburbilduta Espainiako eskumaren hezkuntza proiektua. Zer dakar horrek? Pues Elizaren papelaren defensa hezkuntzaren barruan, por ejemplo, hain ekonomizista eta hain enpresaren aldekoa izatea, helburu hori nabarmentzen da hasieratik, egiten du indarra emaitzetan, kantitatean, kualitatean baino esate baterako bai. Zentralizatzailea da, Madrildik eginda, danontzako bardina. Gobernuk inposatu da ben lege arrotz bat, geure hezkuntza sistemin kontra dune, eta onuraik ez da ben ekarten lege bata. Zabape, onuraik ez dutzaten ikusten lege bata, bat ez be hezkuntziai behire. Gure hizkuntza gardezan arnaz. Hada garaia noiz bai dezagu, guza hori galego ira. Lege honen helburu nagusize edo ikuste hau dala ikaslerize espainolizetie, hori berak bertek behesaban bere helburu dala ikaslerize espainolizetie, eta muñeko modun erabiltzi edo azkanine estatuen mesederako izango dana, eta horretarako komeniak ikasleria akritiko bat eukitzi eta gure euskalduntzie edo Euskal Herrizen kasun gure euskalduntzie oztopatzi. Alde batetik lege honek erderi inartzen dau. Erderiai emoten dotza garrantzixe horren aira usan euskeri gutxitu etxen dabela eta euskeri espezialitate bihurtuko zanela. Orduan hon arte gure umik euskaraz ikasteko ikasi da bene egin, ba hon lege honea zori apurtu engozan, eta nahi da benara gaztelaniako orduk eta euskarako orduk parekatu. Orduan horrek suposatzen dau, euskaraz ikasteko eta euskaraz bizitzeko eskubidi urratzen dutzela gure umiek, eta guk euskaraz nahi dugu bizi, hori alde batetik. Beste dut ikastolik, gure humitak arla proiektu bat txanela deitzen dana. Eta hori matexalara ikastolik berak sortutako matexal bat euskal kurrikulumin oinarritzen dana. Ba lege honeaz, eduki guzti kontrolateko aukerira karrenetik, ba igual matexal hori kenduen goben, eta eurok nahi daren beste editorial bateko matexala igual inposatuko ben. Ordu nortik aldetik bebai,
ez geunke eukiko, ero ikastolik ez leuke eukiko eskomenik, eta gure humik ez leuke eukiko eskubideik, geun nahi rouen edukixak lantzeko. Igoen eitzen dira tasak, murriztu eitzen dira laguntzak, azterketak, bai, ikas profesua bihurtzen dau edo bihurtu nahi dau, oztopo lasterketa bat. Azterketak, bueno, errebalida izeneko azterketa batzuk esarri da bez, horrek izango diz, oso guzti zentralizaute da, bueno, zuzenduko da bez kanpoko tribunalak, osea, zuzenduko da bez, ba, Espainiako ez dakit nongo irakasliek edo gure azterketak. Orduan, selektibidadi barik, batxierreko ikaslik, batxierra maitzen daren, errebalida hori pasaubiko dabe, eta lehen zana baino gatxau eixengo da ondino unibertsitatera sartzia. Asko ze selektibu hau eixengo da. Imposiblia izango da unibertsitateara ailegatzia, eta ailegatzen dizenak bakarrik izango dira posibilitate ekonomiko eta sozial asko daukezena. Osea, elite bat, honek zer dakar, elite batek manejauko dabela. Bai, hezkuntza, informazioa eta goi mailako titulazioak eta pentsatu hau LOMCE ikasle guztientzako dala kalte, baina Euskal Herri moduko herrialde batentzako ba ondino kalte handiz hau dakar, ze gure euskal isaeri edo ba ez dago errespetetan da horren kontra egiten dago. Euskal Herrian euskara egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. Lege honek ez dotzu begiratzen behar bereziagoak edo premia berezia dauken ikasliari, baizik eta bebai fijatzen da asko excelentzian, bai? Osea, onak aurrera ingo dabe, txarrak bidian geratuko dira. Planteatzen dau ibilbide diferentiak, baina bereizketa oso simplia da, osea, txarrak eta onak antzinean moduan. Batzuk batxillerrera joango dira, arek unibertsitatera joango dira, besteak eskulan merkea, bai, o lanbidezik eta baina lanbidezik eta ba be gutxiesten dau. Belako ratixuk handitxu ongo zinela. Hori legiko lantxenik esaten da, horrez ez suposatzen dabe bai, geleta masifikazio bat emango zanela. Masifikazio bat emoten bara, logiku de, nebo irakaslinaz, eta horrek irakaslintzako ba gauzak erreztu bentzat ez leukeengo. Eta azkanin horren eragine zeintzuk jasako ben, ba geure humik. Bebai esan behar dut, emakumena zen egin eta neure humi peneskak dizen egin, legez existi, oso legez existi bitxantzen gaztala. Ba, onarte, bertan ikastolan egon da ezkiditza talde bat, ba, justo ez da, honen ingurun biharra etxemana, eta horreaz sexu indarkeziaz, eta generun ingurun, eta horre biharra inamen talde bat da, eta jesu bere izketa ikesemoteko, eta honeaz legiaz, azkanengo irakurrin eman, sexu banaketak dakarrezen ikastetxik, subentzionen gotxule ero diruz lagunduko txule. Maia guztietan ondino ez da esarri LOMCE, holan gitxinak hasi diz esartzen eta aurten maia batzutan sartu dabe, ez ondino osorik legie esate bezen aldaketa guztizekin, baina bai aldaketa batzuk jasi dizela itxen. Ixen dizena, ba, igual zientzietako orduek orduko puru eigo, filosofia moduko jakintzak aukerako isetera pasau da bez, eta euskerako orduek be murrizten da bez. Matematiketan bakarri fijatzen da, esate baterako legeak, bai? Eta orduan, matematikan ona bazara aurrera segiduko zu, batxillerra ingo zu, unibertsitatera joango zara. Matematikan txarra bazara, lanbidezik eta edo egingo duzu. Da, lanbidezikatik ikusiko dugun orainoa llegatzen zaren. Kurrikulumean ere aldaketa dagoz, orduko puruetan, ikasgai batzuetan, gero indartzen dira, bai, ikasgai batzuk importantea dizenak, baina arte hezkuntza, kreatibidadea, filosofia esate baterako, bai, kultura, hori baztertu eitzen da. Zain odol galduak ez gara, hizkuntza gabe zaidazuen nola.
irtengo naizen plazara. Gure harina hiltzen usteko, nazain odol galduak ez gara. Injerentzia bat besuposatzen dau, gero eta autonomia gutxiago daukagu. Hezkuntza, nik uste gizartea berak ez dala konturatzen ze importantzia daukon hezkuntza. Hezkuntza izan beharko litzateke gizarte baten zutabea. Baina, klaro, ze hezkuntza, zergaitik partido politikoek erabiltzen dabe hezkuntza erabiltzen daben moduan, beraien ideologia sartzeko, eta hori oso arriskutsua da. Eta datorren partido politikoak ezin dau beren ideologiaren arabera hezkuntza sistema aldatu. No, ikastolire kooperatiba bat. Onarte Arturous en erabaki guztik demokratikamente Arturous eta danon artin Arturous. Aparte de kooperatibixati, artezkaritza talde bat, ba orde edaz gurasuk, zuzendaritza taldi, diru zainak, bueno, ba talde bat, ezta? Eta hor askanin, ba, bueno, ikastolin inguruko eztabaidak eta hori dana, ba, zer nahi rouen, proposamenak eta hori dana, bertan erabakitzen diz. Ba, honen lege honek esaten dau, horrei danai eskumenak entzetzala eta zuzendaritziei emongo zanela boteri. Orduan, karo, guk guraso morun, dakau, geure guraso ordezkaxak, geu ordezkatzen gaitxuenak, guraso guztik ordezkatzen gaitxuenok, orduan, erozer keja, erozer planteamendo, barakau, horra xiruten dugu artezkaritza, eta bak, barakau, zerrezana, bai. Bueno, honen legeik esaten dugu, ba, guk, ja, ez geunkela eukik hor zerrezanik, eta zuzendaritzik hartuko zitsunela, hartu birdizen erabaki guztik. Ja badiz urte batzuk bai ikasleok mobitzen hasiena Lonce legien kontra bai Euskal Herri mailan, Bizkai mailan eta eskualdin eta herrizen be bai. Orduan ba mobilizazio ja badiz urte batzuk ba gabizen aitzen mobilizazioik ba urtin grebak, urtin bi greba edo lan gero konzentrazioik eta holan bai nixen gauz eskualde mailan, bai herrizen eta bai hori ba Euskal Herri mailan danon ikasle guztizion mobilizazioik eta bai hezkuntza komunitate osuenak be. Daroiaguz bi urte luze ja mobilizazioak egiten maila guztietan, maila lokalean eta maila nazionalean be bai. Badagoz plataformak, eratu indizenak herri desberdinetan eta batu eta koordinatu eitzen dizenak, gaur egun maila nazionalean koordinatzen dira herri desberdinetan dagozen plataformak. Ikastolin aldetik ba bai ondiz ohar informatibu kuixalduriz, maiaz maia, ba esaten lege honek maiaz maia ze suposatuko leuken, kartelak, pankartak epiniriz eta guztiok konzentrazioi bat ero beste be enjela. Hori ondarruai dago kixonez. Lehen esan dut moru neube ikastetxe batena, biharrin, eta barai beste herrialde batzutan, barakarrela astin mein, mobilizazioi egun bat, batzen diz, irakasli gurasuk eta ikaslik, eta betxen dabe kontzentrazioi bat, eta bueno, horren inguruko bizkaz basaratia eta ez da. Gure kasuan aulestin, ez dugu egin plataforma bat, baina bildu izan gara gurasuak, irakasliak, eragileak, bai, legearen kontran, eta hasieratik egin duzen konzentrazioak eta mobilizazio diferenteak. Azkena eta potoluena nazional mailan be bai izan da hirugarren mailako azterketen kontrakua. Bai, izan ziren maiatza ekainean eta oso arrakastatsuak izan ziren. Hezkuntza saila bera oso nervioso ipin izan ikusita zer gertatzen ari izan, proba piloto batzuk egin nahi zitzuezen eta ez ziren egin, behintzat sare publikoan eta ikastoletan ez ziren egin behar zirenak, edo beraiek nahi zituztenak egin, hori lortu intzan. Bebai esan berdo, ixez, otamar ikastetxe aukeratu zituezen, proba diagnostiko bat etxeko hirugarren mailan. Hori zorte hobidez aukeratu zen, guazen ikastetxe pribauk eta ikastetxe publikuk, eta hori proba diagnostiko izan, azterketa berezi bat, bapatin, horrek legik esate baina hirugarren mailako umik einen bibenela. Esan behar dut, hau honek ikaslin garapen integrala bat ez zebanela bultzatzen bat bez. Eta zeuanela guri kurrikuluman barrun bez.
Ordun guraso askorek erabaki ben planto itxi. Ze pasan da nire alabixe zirugarren mailan egoanela. Ordun, zorionez, ikastoliai ez gakon toka, baina argirakat guraso morun nire alabia gixi ez toka bakon hori probioi etxi, nik planto ongo neukela, eta ez neutzekela emongo baimenik guraso modun hori nire alabik hori probioi itxeko. Daukogu beste problema bat hemen, eta da Heziberri. Heziberri da, Lonceren parekua EAEN, Eusko Jaularitzatik bultzatu den proiektu bat. Baina, azkenean proiektu hau geratu da nola disimulau Lonceren ezarpena. Eta gitxi gehiagoan, Eusko Jaularitzatik eta Hezkuntza Sailetik ezartzen ari dira Lonce. Eskolan bertan gure lana bai izen da, bueno, ikasleon lana edo Lonce zer dan, da ze karriko eskun, ta holan, ze bai eskolan bertan ez dala oneri buruzko informazio askorik emon, orduan, ba, gehiago bat ikasleon biherra edo izen da, hori informazio izabaltzi ikasleen gana, ta ba, kontzientzi bat sortzi edo lege honek ekarriko eskunari buruz. Da bai, ba, hola, txekitzaldizek edo egin izen da, ba, ez da bai daren bat, eta holan, danak parte hartzen dugu. Zer pasauko dan Madrilen gobernu aldatzen bada? Txangaltzen dan guztia sekula ez da errekuperatzen. Orduan, borrukatu segitu behar da, borrukatzen segitu behar da. Ez bakarrik Madrilen gertatu lehikenakin. Hemen, Heziberri esan duten moduan dago, eta hor, planteatu dizen gauza batzuk, esate baterako diagnostiko probak, azterketak, bai? Piskate, disfrazaute, azterketa batzuk planteatzen dizenak, Madrilen aldaketa badago Eusko Jaularitzak kenduko dituz? Nafarroan zer gertatuko den, be, ez dakigu hor, be, egonda aldaketa bat gobernuan positiboa dana, bai, hezkuntza mailan positiboa izan leikena. Baina argi da burrukatzen segitu bidala eta zelan esan alerta egon bidala beti. Ze atakeak oso batetik azpitik datoz, geldi modura, baina esan dutena lehen be, eske hezkuntza izan behar da gure gizarteak aurrera egin dezan gizarte hobeago baterunzko bidea, eta ez gizarte atzerakoiago baterunz bidea. Beraz, segituin bida, beste punto importante bat da, edo izan bada martxan dira kurrikulum propioak. Barriro espadau pepeki irabazten da, beste bat bada gobernun be, ze suposatuko dau, ba igual beste hezkuntza lege aldaketa bat, eta ikasliok eskaz prest beti olako legi jasateko, espada hobekuntza handi bat eitzen da bela. Eskaz prest batez be Euskal Herriko ikasliok espainolizauko gaitxune lege bat jasateko, eta gure hezkuntza ibilbidien ba, gan horazko hezkuntza bat edo gure eskubidik respetauko ez dutxu zen lege bat jasateko. Osa, mobilizaten jarraitzu berdo, hau legi hau parateko. Ze hau legi hau ez da bat batin etorri nan lege bat. Horren aurretik ondi logze, onda loe, orduan azkanin beti onda. Eta ariz lege arrotzak ez dato zenak bat benetan geu nahi rouenaz. Eta inposatutakut izena. Eta, bueno, pentsan doi azkanin gizartik ez ja ezitzaik, ikaslik, gurasuk albo batela, eta pentsatzen dut ja gizartin eztabaidatu berdan gauza batela, onarte bebe eztabaidatu da morun, eh? Baina ia, bueno, saizoire okauela ia, ba, geure kurrikulume garatzeko, eta benetan, erabakitzeko gure humintzako zer nahi rouen. Bai, eskola bakoitzak, hor gurasuak, irakasliak, eragileek, bai, parte hartu aldabe proiektu horietan, eta kurrikulum lokalak, erritik, eskolatik, ingurunetik abiatuta, bai, kurrikulumak lantzen, zer landu behar dan eskoletan, bai, eta eskola bakoitzean, pentsatzeko eta erabakitzeko eta proiektatzeko. No, nik esperorot, ba, honek lege honek ibilbide motza eukitxi, eta bueno, ba, Baskanin argite garbi esati, gu ez gazela lege honean zadoz, ez dagoela nahi hori legikutzako, eta ez da bela lortuko. Osa, guk Baskanin nahi roguela,
kurrikulum aske bat, geukerabaki koroguena, euskal kurrikulum bat, euskeraz nahi roguela bixi, eleanitzak bebai, nahi roguela isan, nahi roguela eskidetzan oinarritutako, eta batez beikasline garapen integrala bultzatzen dagoena. Hemendik ba animatzen dut jente guzti, ba honen legin kontratzea eta benetan animatea ba euran aportazio etxea ba benetan erabakitzeko zelako hezkuntza nahi duen geure umintzako, ez? Azkenen etorkizune honen herrian etorkizune eurat izela. Ez aldakizu euskara dela euskaldun.